Kaixo lagunok, hementxe gaituzue berriro Kazetaguneak antolaturiko bideo tutorial berri honetan. Oraingoan Osakidetzako webgunean aurkitzen den osasun karpetaren atala zertarako balio duen erakutsiko dizuegu. Hemendik zure osasun informazioa begiratu ahal izango duzu modu seguruan eta konfidentzialean. Txostenak, medikazioa, hurrengo hitzorduak eta zure osasunerako interesgarriak diren edukietan sartu ahal izango zara. Ikusten duzuenez, une honetan Osakidetzako webgunean gaude. Hemen erdian osasun karpetaren atala ikusiko duzue. Eta orrialde honetan eskuinean osasun karpetara sartu botoia aurkituko dugu. Esan beharra dago bi modu ezberdin daudela osasun karpetara sartzeko. Batetik ziurtagiri digitalaren bidez, hor azaltzen dira erabili daitezkeen ziurtagiriak, txartel irakurgailu bat beharko genuke ere bai modu honen bitartez, eta bestalde itsasontzi jokuak erabiliz ere sartu gaitezke. Ez baduzu osasun karpetara sartzeko modurik ez eskatu, hurbildu zaitez gertuen duzun Kazetagunera eta izapide erraz baten bidez lortuko duzu nahi duzun zerbitzua. Gure kasuan, itsasontzi jokoak erabiliz sartuko gara osasun karpetaren barruan. Erreferentzi zenbaki bat, pasahitz bat eta koordenadak sartu beharko ditugu. Dagoeneko osasun karpetaren barruan gaude, eta hemen ezkerreko zutabe bat aurkituko dugu atal ezberdinez osaturikoa. Lehenik zure txostena kontsultatu eta deskargatu ahalko duzu. Bestalde zure farmakologia historiala ere kontsultatu dezakezu. Beherago hitzorduen atala daukagu, eta hemen lehen mailako arretako sendagilearekin, erizainarekin, emaginarekin edo ospitaleko espezialistarekin zer hitzordu ditugun kontsultatu dezakegu. Bestalde, autojarraipenerako programetan izena eman dezakezu, baita ere, osasunaren parametro batzuk kontrolatzeko hala nola arteria tentsioa, pisua eta tabakoaren eta alkoholaren kontsumoa. Nire egunerokoa atalean, zure historial klinikoaren inguruko informazioa idatzi dezakezu. Ohitura osasungarriei buruzko galderak sortak bete eta aholkuak jasotzeko atal bat ere daukagu. Eta nire medikuarentzako zalantzak atalaren bidez, zure familiako medikuari edo espezialistei zalantzak edo mezuak bidali ahal dituzu. Eta azkenik osasun esteka garrantzitsuen atal bat daukagu, 3 zatitan banaturikoa, osasun aholkuak, osasun eskola eta hipotika. Beno, hauxe izan da guztia, espero dugu osasun karpeta baliagarria izatea aurrerantzean. Badakizue gure kanalean arpidetu zaitezkeela, eduki hauek guztiak jaso ahal izateko, zure komentarioak eta gustukoak eskertzen dira, beraz botoi hoiei eman YouTubeko kanal hau hobetzeko. Eta besterik ez, hurrengora arte ondo izan, gero arte.